etxetik irten nintzen momentuan jakine bat guzti aldatuko zela maitasun ez beten uen etxeko logela iundu zen bere ala zuritik beltzera odolestatuko zeldan lagunen bezarkadak malkoz betetako amaren agurra horritzen dut koldarren zaunken artean segundu batez zaizaren askatasuna gastantzen nuen bitartean bizi naite zinean txakurren egurrak etxuten ere beldurra pizten zuen beste piztien ganako indarra justiziaren miseriak jatera behartua naizen honen gatik amore mateko debekua zerrendako zenbaki bat besterik ez banaiz gizarteko pertsona txarraren estereotipoa herriaren gerlaria preso politikoa ondino ez dut ulertzen ez badut minik egin zer gatiki azkenen Nueva Yorken sortzen dan histori bada 60garren hamarka bukaeran eta azken finen oinarritzen da ba, zure izena leku guztietan eta bastar guztietan ipintzen, ez? Grafitilari batzu badaude, ba bueno, ba firmatzea atatzen dena soilik edo bombardeatzea deitzen dena, ez? Edo trenak margotzea, ez? Beste batzuin muralak ite gustatzen zaion bezala, ez? Orduan, ba bueno, grafitin esparrue oso zabala da eta gauza oso desberdinak egiten die, ez? Euskal Herrian adibidez, mural politiko ke ondien bezala edo Irlandan on izan dien bezala edo Mexikon bere garain muralistak lan itzen bezala, ez? Horrekin ez dauk harremanik reivindikazio soziopolitiko baten inguru nahi baldin bada izketan, ez? Baina bai reivindikatzen zela Nueva Yorken hasi zen gazte horiek, ba daien nortasune, ez? Azkenen behaien izena ipintzen zuten baita gizarten behaien marka usteatik, ez? Adierazpide kulturalak edo diez ba, gizartearen erreflejo bat, eta ba, bueno, 80garren hamarkadan ikusten ziren marrazkiak ilunagoak ziren garai haiek moruan eta errebindikatiboagoak igual baita ere. Gaur egun kutsu beste kutsu bat hartu dute, baina bueno, geure herriek be bai. Laurogeiko hamarkada amaieran Gasteizen lehen grafitiak egiten hasi zirenetik, Euskal Herriko hormak, museo erraldoi eta herrikoi bilakatu dira. Betidanik mugimendu jarraitu izan dena, apurka gizartean gazte eta ez hain gazteen artean zabaltzen ari da. Zenbait herritan oraindik ere dauden oztopoa gaindituz. Horretaz mintzatzeko, grafiti munduko hainbat pertsona bildu dugu. Eurak baitira eguneroko borroka horretan lanean ari direna. Ba, iritan eta hola rekorrido bat bazkeuken ja, baina herri txiki mordotetan ari dezetzen, ez? Eta hoi leku guztietanetan pizten nahi da baita ere pixkat grafitiak eko interes, hoi, ez? Gehitzen nobitzen dan leku edo hemen da, Gasteizen. Gasteiz eta Bilbon, Donostin zailagoa da ikustea grafitia berez. Nola, arrasatik igual izan da, herri txikietatik igual gehien mugitu izan dena, nik uste. Zerri txikixe ezautzen diezen pinti horien, ez? Dize bi, diazain. Eta gaur egun badu jendea behasainen baitare, ba grafiti egin duena, ez? Bai behasainen, bai Ordizin, Legorretan. Segun eta tokiko errealitatea, espain mota bat ematen da, beste grafiti mota bat. Grafiti eta zizketa egin duenen, ezin da bakarri murela eta zizketa egin, zerratik grafiti da firma bat eta tren bat marregotzea, eta dien muralak eta gauza asko di, ez? Hemen Gasteizen gehiago muralak izaten dira aukera dagoelako egun oso baten marrotzeko bigunetan arazoi gabe. Bilbo nahi ez metro daukatenez eta trenak eta ugari egiten dituzte pieza gehiago eta mural guztiak guztia daude metrora, oza, metrotik ikustea zentratuta. Alde bat bai daula igual rekonozitu edo baloratu go, baina bueno, grafitin beste zenbait alde garai beten bezain persegitu izaten du jarraitzen, ez? Askotan igual emaldia besti baten letrak eta justo bidegun pasa ditugulako besti horrekin eta jartzen dugu horretan. Beste baten igual zartzen duzu saldi txiki bat hor paretarekin zer ikusi daukana. Zaten ez egiteke edo zen hizkuntzatan. Hizkuntzak berak ez dakamugarik, orduan ba grafiti gine euskaldunak be badare.
baina sarri, ba, kanpotik etorritako adierazpide badanez, ba, batez be, grafitigile gaztetsuak, ba, datozenak atzetik, ba, ez dute erlazionatzen grafitia eta euskeraz, da, eta orduan, ba, gure nahia zan, gaztetsu hoiendako jartzea eredu moduan grafitigile euskalduna. Okay. Yeah. Sein, erimoetan zein dugu nagusi tito dugu beste behin. Labana izango balitz bezala, aurka gingai bazara. Zarena gati jipoituko zaitu nire arte martxal zaharrak. Idazteko denbora, gozatzeko momentua. Eta bueno, ikusi gendun baita be, ba, Euskal Herri mailako olako ba, grafiti lehiaketarik edo ez eguala. Eta orduan esan gendun, bueno, ba, eta zehaitzik ez lehengua, ba euskara utzez antolatu eta bueno ba grafitigile euskaldunentzat beti ematen beregandik ateratzen den oberena nor daunena nor txarrena gausarietan ez pentsatzera bultzatu egiten ausenak pentsatzeko denbora lapurtzen daude egunero ditudan problemak asko dira negarra baino lehen begietan dizdira lehertu baino lehen buru barruan jira bira. Badaukagu baita ere spraikada.com ba grafitixan inguruko webgune badala, ba euskara utzez. Eta bueno, ba azkenengo gauzi atera duguna izan da spraikada aldizkaria momentuz lehengo alea. Eta bueno, ba euskalo gehiago egongo diren eta da ba bueno, ba euskara utzezko lehengo grafiti aldizkaria. Eta bueno, ba spraikada da hori dana biltzen duena. Erantzunik gabeko galdera, itxen lapurra izatea ohitura, ni eta musikaren arteko lotura. Aleiak eta bidez margotu diren horma hoiek jarraitzen dira margotzen, berristen eta batzuetan, ba inkluso gazteendako grafiti tailerrak antolatzen dira urtean zehar, eta ja baimendutako toki batzuk esarri dira, orduan, bueno, guk uste dugu lantzo bat egin dugula. Aleiak eta korretako laguntzen dute, azkenean jendeak ikusten duz egiten du jendeak eta ez dut ikusten vandalismo zikin bat bezala, ikusten dute beste modu batean. Grafiti mundun erabiltzen hainbat elementu, ez? Baina arte oso gaizki ikustazio denak, derrepente, ba, eusin erropa markatan ikusten dituzu, ba, estetika berdinekin indako gauzak, ez? Baita telebistan azatzen iragarkitan, kaletan, sistemak bai jakiten dola absorbitzen nola baita ilegala dan gauzoi, parte baten behitzet, ez? Eta bere egiten du, eta hortikan etekin atatzen saiatzen da. Ez grafiti interesantzea dako, baizik, eta estetika hoi, ba, gaurkotasun bat daukelako adibidez, eta bueno, ba, hoi erabili behar dugu saltzeko. Naiz eta gero bestaldetik etorri ez, ba, firmak eta txorretoiak eta bidana, adibidez esan duen kalea zikintzen duela. Eta gero, erropatan gauza berdine jazten nahi geha, ez? Orduan, kontra esanak horri ikusten ditu. Laga moga sega, zai. Ega barik egan egiten dut saiaren antxan, balantxan. Zureak ez dute pisatzen, jarri zalantxan. Zergaitik zaudonetan, ez zaitut zinisten zenbaitunetan. Ez dakizu gerean, itoko zara gure uretan. Ez tabendetan, Pigmalion efektua. Nigan zinisten baut jasoko ditut.